Lurretik itsasoa behatzeko gunerik garrantzitsuena da hau. Santurtzin dagoen Bilboko portuko itsas salbamendu zentrua. Dorre honetatik itsaso zabalean eta kostatik gertu dauden ontziak behatzen dituzte. Ontziren batek istripuren bat edo larrialdiren bat badu kontrolgune horretatik kudeatzen dituzte salbamendu neurri guztiak. Baina ez hori bakarrik, horretaz gainera, itsasontzien zirkulazioa zuzentzen dute eta uretan isurik kutsagarririk baote den egiaztatzen dute. Ikus dezagun nola egiten duten lan. Kaixo, Bego? Kaixo, egunon? Egunon. Ondo? Zer moduzu? Oso ondo, lanean, bueno, bista ederra daukazu hemendik, eh? Bista ederra eta gune ederra. Izugarria. Itsas salbamenduko kontrolgunea da, ezta? Bai. Hemendik behatzen dituzue itsasontzi guztiak. Bai, guk hemen, bueno, ikusten dugu fizikoki, bai. Baina ere bai erabiltzen duguna da radarra. Eta ze eremu daukazu zue kontrolpean? Guk eramaten dugu desde Dana Santoña, handago Cabo Pescador, eta hortik eramaten dugu fronteraino. Behatzeko aipatu duzu radarrak dituzuela, ikusten dute teknologia ezberdina dituzuela, ordenagailuak. Konta iguzu pixka bat, ze teknologia erabiltzen dituzue? Hemen lehenengo ikusten duguna dira, pantaiak hauek dira radarrak, ez? Hemen ditugu 3 postu. Toki hau desberdina da, ze dauka hau. Eta hau da, esaten dana llamada selektiba digital. Eta zer da hori? Hori da, itsasontzi batean, emergentzia bat dago, edo txalupa batean edo, daukate botoi bat sakatzen dutena, eta horti bialtzen da llamada general bat, ez? Istripu bat daukala, edo distres bat, edo... Emergentziazko dei bat izango litzakena, ez da? Bai, baina automatikoki egiten dela, eta oso horreza da erabiltzea. Gero, hemen daukazu radarra, eta radarra ematen duena da itsasoan pasatzen dana. Itsasontziak non dauden, hemen ikuste dezakezu, hau da itsasontzi bat, hau beste bat, hau pasajesera doaz. Eta barku hauetatik ze informazio jaso bezakezu zuek radararen bitartez, kokapena bakarrik? Dauka bi gauza, dauka radarra eta gero dauka haiz. Eta zer da haiz? Haiz da sistema bat erabiltzen da, itsasontzia botatzen duela beti seinal bat, eta han daude sartuta datuak. Adibidez, hemen el investigador. Jartzen gara eta hemen ikusten dugu bere datu guztiak. Hemen ikusten duzu bere zenbakia. Non dago bere posizioa, latitud, longitud, gero, ze abiadura darama, ze rumbo darama, noradoa, bere kaladoa zein dan. Zuen egin behar nagusietako bat edo garrantzitsuenetako bat larrialdi egoerak kudeatzea da, ezta? Nola egiten duzue hori? Horretarako zer baliabide dituzue? Eske, claro, emergentzi bakoitza desberdina da, orduan, depende nola, sartzen dira, etortzen dira informazioak, ez, adibidez, batzutan, deitzen dizu, hau da VHF, hau da... Komunikazio sistemak, ez da? Bai, orain etxuten duzuena, daude deikera bat egiten denoentzat, ez? Horti sartzen da, eta esaten dio, bueno, nik arazo bat daukat, eta ezin naiz heldu portura, txarto nago, etorri laguntzea, orduan jazten zarazuk eskatzen informazioa. Claro, depende non zagoz, gu bialtzen dugu embarkazio bat laguntzera, edo beste bat, edo behar bada helikopteroa, Aipatu dituzu itsasontziak, helikopteroa, ze baliabide dituzue? Guk hemen daukagu embarkaziones de superficie esaten dana, esaten direnak eta dira batzuk handiagoak edo txikiagoak. Daukagu remolkadora, hemen daukaguna bat, eta gero dituguz txikiagoak, ez, de superficie. Gero ere bai ataratzen dira txikitsuak, txikienak direnak dira de la Cruz Roja eta guk ere emetik mugitzen dituguz. Ikusi ezakegu horietako itsasontziren bat? Bai, hemen orain portuan Maria de Maeztu dago eta uste dut joango zaretela bizita bat egitera. Hola, Luis. Hau da beraz, Maria de Maeztu salbamendu itsasontzia. Ze ezaugarri ditu? Pues este buque tiene unas características... Ontzi honek 40 metroko luzera du, eta 12 metroko zabalera.
y es un buque de última Nolabait esateko, azken belaunaldiko itsasontzi bat da. lo que hacemos de salvamento. Itsas salbamenduko dorrearekin etengabe komunikatuta zaudete. Ze tresna bituzue horretarako? Pues mira, tenemos medios vía satélite. Satelite bidezko tresnak ditugu. Satelite bidezko telefonoak, VHF, uhin ertaina eta satelite bidezko beste zeinbait sistema. Que dispone el barco. Eta navigazio sistema nolakoa da? Pues los sistemas de navegación que Navigazio utilizamos, sistemak pues, ekipo bikoitza du, tiene doble equipo, radarrak tiene ditu. radares, y después tenemos Eta karta una elektroniko bat dugu hemen. electrónica, que la podéis ver ahí. Kosta donde ikusten todo- da eta donde ibilbidean se ve egingo ditugun navigazio todo puntu guztiak. La costa y todos los puntos de navegación que vamos a realizar en ese momento. Ibilbide bat markatuta daukazu hemen. Tenemos la ruta marcada del dispositivo que nos dijo. Galdutako naufragoak bilatzeko salbamenduak zehaztu digun ibilbidea da hori. De estos náufragos que faltan. Maniobrak egiteko sistema ere berezia da, desberdina, ezta? Sí, este es un barco, como podemos ver. Ari neurri aldakorreko elizea azimutalez osatutako sistema bat du itsasontzi honek. Hau da, elizea 300 eta 60 gradu biratzen da. Eta pala biratzen zoazen neurrian, abiadura handitu egiten da. Así a medida que le vas dando paso va aumentando también la velocidad. Graduak aginte honekin zehazten ditugun noranzkoa emateko, maniobra egiteko. Itsasontzi honen beste ezaugarri nagusietako bat atoi sistema da. Afirmativo, sí. Bai jauna, atoi sistema bana du brankan eta Sistema de popan. remolque a proa y a popa con dos maquinillas principales 1000 metro kable du bakoitzak, eta 60 tonako tiratzea ahalmena. y una capacidad de tiro sostenible de 60 toneladas. Y también Bestalde, disponemos para horniketarako suministro sistemak ere de baditugu. energía eléctrica, Argindarrez, y agua urez y- eta gasolioz y hornitzeko gasoil, horien porque beharrean en diren barcos se ontziak. encuentre también deficiencias de ese tipo. Lehen 60 tona aipatu duzu. 60 toneladas Puntu de finko batekiko tiro 60 sostenible a un tonako punto fijo. tiratzea ahalmena. Baina horrek ez du esan nahi 60 tonako ontzia atoian eraman dezakeenik. Berez, handiagoak ere eraman baititzake, baina klimatologiaren baitan dago hori. Eguraldi txarrarekin tona gutxiago hortaz. Cuando más adversa sea, Eguraldia zenbat eta txarragoa, orduan eta ahalmen txikiagoa atoian eramateko. Eskerrik asko, Luis, minutu hauek eskaintzegatik. Ez horregatik. Hurrengora arte.